etorri musika bulegoa sarietara. Gaurko bidaia has dadila emozioarekin. Ai, ama. Ez da posible. Ai, esartu behar naiz, bai, esperandu noa, kaixo. Haupa, ei, haupa, zer moduz, kaixo, bai, hemetxen hau alboan. Haupa, aizue, non dau maleta, ikusi duzue. Beti berdin, baina zer gertatu da? Ezin gara horrela, zelan? Zer moduz, ondo? Gustora, ez da? Manik ez, kontua da, bueno, jarriko zaituzet kontekstuan, Beitxu, gala honen, bueno, ireki behar dugu, gure ikuskizu gu soinuak aizean gara, eta normalean, momentu, badakit zer gertatu den? Badago! Kontua da, normalean, gure ikuskizuna gaztetxoentzat dela. Claro, 7 urtetik 10 gutxi gora bera, eta hemendik ja, bueno, kanatxo batzuk ikusten ditut, no sé. Eta orduan ikustut, maleta, claro, beldurtuta dago. Seguro ez dagoela hortik, hemendik azpitik, behiratu ondo mesedez, behiratu. Ale, behiratu mesedez, venga, bai, gaurkorako da, hemendik egon behar, ez, hor, ez dau, ai ama, bueno, noa bakizte itxer, seguro, hor trasten artean egon, barkai dazu, orain txeberta, igual 5 minututxu barru, atziko gara, beraz, zuek erlajatu, kainatzo hartu, eta hemen ez da, ezer gertatu. Bai, maleta, maleta, non zaude! Estango dizut orain txebertan honea etortzeko, Beti, sempre, menuda mobi. Hortxe dago, maleta, zer egiten duzu hemen, Beti berdin, lasai egon, bale, helduak dira, bai, helduak, baina, bai, a ber, ez dugu ikuskizun osoa egin behar zatitxo bat besterik gabe, aiuku lertzeko zer iburuz doan, ados? Venga, guazen, venga, lasai, ondo nago, brutik eta bai, ez. Bai, hemen dago, pizkat estresatuta nago, barkeiratzu, baina, bueno, kontua da, hemen daukadan maleta, ez dela maleta arrunta, gure maleta magikoa da. Eta zuek dakizuenez, musika emozionatzeko gaitasun hori dauka. Gure helburua, ume txikiei, musika klasikora, pizkat, erabat, introdukzio moduan, eta maleta honen botere magikoei esker, emozio desberdinetara bidaiatzera da. Baina horretarako zer, gaur adibidetxo bat egingo dugu eta horretarako zuen laguntza behar dut, nahi duzu ikusi edo ez. A ber, badakit ez dituzuela 7 urte, baina venga gazteiz, pizkat potenteago. Malta ikusi duzu jatorrak direla hemen gaztitzen ere, aizu, Euskadiko kapitalean gaudela, tia, no se. Venga, guatzen ba, irekiko dugu orduan, Ea zer gertatzen den. Epa, maleta, lasai, ondo goaz. Venga, erakusketa, bakarra. Eta orain zuek, gozatu.
primeran, eskerrik asko. Jo, txaloero bat, ze oso ondo egin dut, Orogar oso ondo. Aietz. Hau pakaixo, arratsaldeon eta ongi etorri denoi, musika bulegoa sariak 2025-era. Bueno, gaurko eguna emozioz beteta dator eta ez dut uste hasiera hobeagorik pentsa genezakenik musikaren bidez emozioak lantzen dituen proiektu batekin hasi dugu, soinuak haizean. Aurrei zuzendutako proiektu bat da, beraiek ondo esan duten moduan, baina haiek entzunda, zuzenean entzunda, ezin esan balduen bihotzetara ere, heldu daitezkenik, ezta? Guere oso pozik, eta ez da kasualitatea izan, haiekin astea, izan ere, asterako ja, gaurko lehendabiziko saria, banatzeragoaz, eta sari hau banatuko dugu, musika klasikoa aurre eta gaztetxoen artean edatzeko, zabaltzeko egindako lanagatik, ikusentzunezko elementuak emozioekin batera uztartuz. Beraz, aurten musika bulegoa sarien lehen garaikurra eurentzat da, soinuak haizean elkartearentzat. Txalo eta bat. gurekin daukagu, Begoña de Ibarra Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendaria saria emateko. Osez, zorionak, behon daizuela. Zuena da eszenatokia, txalo gobek ere bai. Eta aipatu bezala, hemen da saria emateko, Begoña de Ibarra Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendaria. Bera sari emale, soinuak haizean proiektuarentzat. Horko lehendabiziko musika bulegoa saria. Lehendabizi igual egingo dugu argazkia, familia argazkia, hemen aurrean, hartu holtza, hori da eta. Irudi hau historiarako geratu da. Bueno, eskerrik asko benetan. Sekulako ilusio egiten digu sari hau. Bai, bueno, ikusi duzue, gure helburu azkenean da hori, ezta, urteak daramatzagu olako ikuskizunak egiten, gazteontzat musika klasikoa pizkat gogorra da hasiera batean gutxienez, hori da dirudiena, ez edo pentsatzen dutena, eta gure helburua beti izan da, musika klasikoa erabat gerturatzea, haiek sentitzea, hor dagoela eta era komiko batean, hemen ikusi duzu adibidetxo bat, gutxi, noski ikuskizuna guztiz desberdina da, eta baita ere badau oso bizirik, ez? Gure helburua da beraiekin jolastea eta sentitzea musika klasikoaren bitartez, hor dagoela eta pizkat dirudi horma bat daukagula, ez? Genero honekin eta haiek ikusi dugu, egia da esperimentu bat izan dela, baditugu ja 3 ikuskizun desberdin, eta hasiera batean zen sorpresa bat, nola egingo dugu, gaztetxoak ez ordu betez horregotea musika klasikoa erekin disfrutatzen, ez? Orduan, horregatik lotu gara, hemen nire lagunok eta ni, haiek dira musikariak, ni aktore moduan lan egiten dut, eta era komiko batean eta era gertutasunarekin lortzen ari ditu gauza oso politak, eta benetan oso urduri nagoz, ez nau ohituta olako sari bat jasotzera, eta ez genuen espero olako ikuskizun bat jasotzea olako, honi esker sari bat jasotzea, guretzako oso garrantzitsua da, denbora eta esfortzua handia egiten dugu honetan, eta askotan egia da, ez dela inbeste baloratzen, ez? Beste ikuskizun batzuk bezala, eta guretzako oso garrantzitsua da, eta eskertzen dizuegu benetan, sari hau, benetan, eskerrik asko. Mila esker. Soinuak haizean, eskerrik asko zuri ere, Begoña, lehendabiziko saria banatuta. Ze hau sari banaketa bada, izenak berak ere ondo esaten duen ez, baina hori baino gehiago ere bai, musikaren komunitatearen isla bat ere izan nahi du gaurko honek. Eta komunitate hau, gauzak onelaxe daude, elitzateke posible izango, babesi gabe. Horren ator zerrenda, Hori da, horregatik eskerrak eman behar dizkiegu babesle nagusi, Laboral Kutxa, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gasteizko Udala, eta baita ere, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Saila, Etxepare Euskal Institutua, Arabako Foru Aldundia, Gipuzkoako Foru Aldundia, Sympathy for the Lawyer, SGAE Fundazioa, eta noski, Jimila Saretoa, eta baita gure edabide kolaboratzaileei ere, EITB, Berria eta Notizias taldea. Aurten 9. ari gara banatzen musika bulegoa sariak, eta helburua da lehendabiziko urtean zen helburu bera. Eta hirukoitza da gainera, musikaren aniztasuna aitortzea, sortzailei
gaur taula honen gainean ere ikusgarritasuna ematea eta sektore osoa indartzea. Hau ez da podium bat, hau ez da lehiaketa bat, hau omenaldi bada, beraz jarrai dezagun bigarren sariarekin, ere? Goazen, aurrera goaz bigarren sarira, eta hurrengo sariduna, nik uste dut definitu dezakegula emozioen maixu gisa, nik uste esan dezakegula honi, musikan arriskatzea argi dago ez da beti erraza, eta azken diskoan, zainak eman izenekoan, bere egileak bide berriak esploratu ditu, nola baitzatearen bere esentzia galdu gabe. Epaimaiak nabarmendu du bere lanaren ausardia eta zintzotasuna, letren indarra, soinuaren garbitasuna eta ekoizpen zaindua. Es un proyecto muy valiente, muy personal y a la vez muy nuestro, una búsqueda constante de la luz a través de las heridas. Sari hau, Olatz Salvadorrentza da. Eta saria ematera dator Kepa Ortiz de Urbina Laboral Kutxako ordezkaria, biok ontza gainera. Bigarren saria jasotzen, jaun Andreok, hola Salvador! Eta saria ematen, aipatu bezala, Laboral Kutxako ordezkaria Kepa Ortiz de Urbina. Hortxe argazkia. Bion argazkia, mesedez. Hortxe mikroparea, Olatz. Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko, bai epaimaikideei, bai musika bulegoari. Egia da, disko hau izan dela fede bilaketa moduko bat, aipatu dezue argi bilaketa hori. Eta hortan ibil naiz bueltaka, askotan, sinesten nuen horri buruz zalantza askorekin, eta ibili naiz zain hitzarekin bueltaka, zain badelako itxaronaldia, bada erroa, sustraia, zaintza bera, badira odola garraiatzen duten odiak, eta horrek eman dit pixka bat bidea edo honi aurre egiteko eta gainditzeko hornezkan blokeo guzti hauek, beraz, bihotzez eskertzen dute horrelako rekonozimendu bat, ematen dialako indarra eta fedea jarraitzeko, eta besterik gabe. Zainak eman hitzak susmatu esan nahi dut, eta banen bilen ni nire esenak esaten zidana jarraitu nahian, eta badirudi ez zain oker, oseak emil esker. Zorionak, Olatz. Ez da, karri, Olatz, karri. Iduko dizugu. Ez da gugatik, baina nola zu hemen zauden eta gitarra bat ere badagoen hemen. Igual, Kepa, gu jetxiko gara, eta utziko diogu Olatzi, bai, abestitxo bat, zazki ere ez igual, baina zuekin zuzenean, hola Salvador, gozatu. Eta urduritasunekin ez dut esan, baina disko hau ekoitzen nuen Bainolesen, Gironan, eta eskerrak eman aizkit beraiei ere, Olivera Estudioko kideei, baita ere nerekin dabiltzan musikariei, nerekin dabien lantaldeari, Airaka, Balaunka, eta lagunei eta zinetartekoei beti, horixe, orain, etzida muzizeneko kanta jotzera noa. Ezin so zure isla, ezin usteak ustel, bizitzak noiztik zara biltza. Firika bati fedeka, fedetik federa, ertzetik ezera, ala ere kasper, eta esperanka. Lore bat emango dizut, eta nahi baduzu erre, eskuak urez bete ditut, baina nago haserre. Lore bat emango dizut, eta nahi baduzu erre, eskuak urez bete ditut, baina...
irauz berandu, zatoz berriz dangu, zaindu zainak eman, eta zaindu. Munduak zerbait zaindu, munduak zerbait zaindu, munduak zerbait zaindu. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre, eskuak uraz bete ditut, baina nago baserre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre, eskuak uraz bete ditut, baina nago baserre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu lore bat emango dizut, lore bat emango dizut, lore bat emango dizut, lore bat emango dizut. Mila esker. Saria bai gorde dizugu beran daukazu. Eta zuretzat azken txalo zaparra. Ja gehiago ez da gongo, baina hola Salvador, eskerrik asko. Eskerrik asko, Latz. Behon deizula, zorionak Latz. Urrengo sariduna deskribatzeko behar bada ez da errexena, baina bera bakarrik, bakarka, da bakarra eta errepika ezina. Bere ahotsa, bere estetika, bere proposamena, dena da berezia, eta hau berez ez nuen esan nahi, baina gainera tolosarra da. Tira, esango dugu, erromantizismoa diskoan, abanguardia eta tradizioa nahastu ditu modu delikatuan eta basatian, bai bietan aldi berean, eta Epaimahaiaren ustez hori ez da edonork hala hain erraz egin dezakeen zerbait, badu meritua. Proposamenaren erdian nortasuna eta ausardia dira gako nagusiak. El tercer premio de esta tarde es para un artista que reinventa el folclore con tecnología contemporánea, sensibilidad radical y libertad creativa. Beraz, gure hurrengo irabazlea, Ana Arzuaga, Verde Prato, que sube acompañada del productor Bronquio, entrega el premio Pilar Aguilar, responsable de Sympathy for the Lawyer. Hemen da badator gaurko hirugarren sarituan Arzuaga Verde Prato. Zorionak. Zorionak, Ana. Sari ematen aipatu dugu Pilar Aguilar, Sympathy for the Lawyer elkarteko. Elkartu eta hurbildu apurtxo bat argazkia ateratzeko. Bronquio ekoizlearekin batera, familia argazkia. Hortxe hurbildu. Ederki ba, Ana, nahi duzunean, Kaixo, aurrera. Mila esker, sariagatik. Diskaren izena erromantizismoa da, biok sortutakoa, Bronquiok eta nik. Eta, badauka ofizionek erromantizismotik asko, nik uste. Eta horregatik dedikatu nahi diot nik nire amari, hemen dagoela. Ze berak hasieratik eman dit behar dudan erromantizismo hau ez, berak antzerkia egiten duelako, eta beti hortik fiska bat gidatu nahuelako, beraz mila esker ama. Eta berarentzat. Poco que decir, que ha sido una experiencia muy bonita hacer esto con Ana y también cantar en euskera, que hay una canción que la canto yo con ella. Todavía no sé muy bien qué es lo que digo en la canción, pero hostia, la primera vez que canto hoy nos dan un premio, así que hay futuro aquí en Euskadi. Gracias. Mila esker.
Bale, ondo goaz. Claro, esan dugu hau ospakizuma da, baina nolabait aitortza bat ere bai, ze dimensio ontako, tamaina ontako, neurri ontako ekimen bat, elitzateke posible izango, babes instituzionali gabe. Hau guztien zait, musika bulegoa ez da soilik sari bat, sare bat ere bada, aliantza bat. Eta urte hauetan guztietan, ezinbesteko bidaide, bidelagun izan du musika bulegoak Eusko Jaurlaritza bera ere. Bai, esan dezakegu musika bulegoa ez da uarte bat, noski. Politika publikoen bidez bideratutako sektore baten adierazle da. Eta horretan, kultura eta hizkuntza politikako saia, beti izan du oso jarrera aktiboa, konfiantzazkoa. Eta gaur gurekin dago saio horretako ordezkaria ere, jakin ere badakigu musikazale sutsua badela. Eskarmentua, gertutasuna eta ikuspegi estrategikoa uztartzen ditu, datorrela Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua Ibone Bengoetxea. Txalo bero bat! Ibonerentzat. Diogun bezala da, bera da Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu gaur egun Ibone Bengoetxea. Orain bai. Aurrera Ibone nahi duzunean. Eskerrik asko. Zorregatik. Beno, agintariok, musika bulegoa proiektuaren bidelagun izen sarien guztioi, musikariok, gabon eta zorionak, gaurko egun honetan saria orain arte jaso eta geroago baita ere jasoko dozuen guztioi. Plazer handia da zuekin tarte hau zuekin partekatzea, ondo esan duzue, musikazalea naz eta alde batetik baita ere musikaria sentitzen naz. Oso modu xumean, ez da? Eta ez naiz asko luzatuko, gaur nire hitzak bakarrik aitortza hitzak izatea nahi dudalako. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuet, gure herria musikaz eta kulturaz betetzeagatik. Aurreko urtean, egun bakotzeko 56 kultura ekimen izan genituen eta herena baino gehiago musikari lotuta kontzertuak izan ziren. Ta zuen esfortzu eta konstantziak frutuak ematen dute. 2021ean, orain direla 4 urte, 4.000 bat kontzertu egon ziren gurean. Eta gaurko datuen arabera, 153 igoera izan dugu zuoi esker. Kalitatezko lana egiten duzue, eta horrek gizarte erantzun bat izaten ari da. Eskerrik asko beraz, benetan, zuen lan eta esfortzuagatik. Eta eskerrak ere musika bulegoari, berak saritzen zaitue. 10 urte hauetan, sektorea eraginkorra izatea lortu dozue. Ekosistema honen ezinbesteko eragile bilakatu sarielako. Y decía que los datos son importantes para saber lo que tenemos entre manos y conocer su valor. Y el sector musical, todas vosotras y vosotros, el sector musical vasco, tenéis un impacto económico, pero sobre todo tenéis un impacto que es social. Y ese aporte social, ekarpen hori, komunitateari lotuta dago. Y a veces pues nos olvidamos de lo importante que es tener una comunidad que gracias a vuestra música disfruta y vibra de manera conjunta, ¿no? He empezado dando las gracias y sigo también con un compromiso. Nos vais a tener al gobierno cerca, muy cerca. Cerca en la financiación, cerca en generar buenas prácticas de contratación de artistas y cerca también para afrontar el reto de incorporar más mujeres a la música. Sé que son las preocupaciones del sector, así nos lo habéis trasladado y vamos a trabajar juntos para abordar esos retos. Eskerrak eman dizkizuet, konpromiso bat hartu dut, eta orain eskari batekin bukatu nahi nuke. Más allá de esos parámetros económicos, la música nos recuerda que no estamos solas, que no estamos solos, que pertenecemos a algo más grande. El compañero que acaba de ser premiado decía que ha sido capaz de cantar en euskera. Y esto es lo que tiene la música, que une a las personas y deja a las lenguas de lado y las convierte en un elemento para generar conexiones. Askotan esaten da, hitzak ez ditugunean topatzen, beti geratzen jakula musika. Eta musika, hitzak eta hizkuntza uztartuz, mezu utxo bat, bihar euskaraldia hasten da, eta parkaitu idazue, baina euskararen alde eta musikaren bitartez euskara sustatzen alde mezu utxo bat. Amendaroa txapa, bihartik aurrera, berdin dio euskaraz dakizun edo ez, baina musikaren bitartez euskararekin baita ere goza dezakezu. Eskerrik asko. Mila esker, Ibone Bengoetxea, sailburuari. Bere hitz horiengatik.
Tira, hurrengo proiektua ez da ohikoa, haurtzaroko ametsak, zinemaren magia ekartzen dizkigu gora. Behen Nafarroatik datoz, bai, baina esan dezakegu euren soinuak ez duela muga geografiko ez ulertzen. Bainolet kantuz diskoa, Bainolet pelikula bereko, uniberso ameslari horren edapen bat adar moduko bat litzateke, eta gainera zuzeneko formatuan, areta indar handiagoa eta bereziagoa hartzen du. Epaimaiak proposamenaren kalitatea, irudimena eta originaltasuna goraipatu ditu. Ipar Euskal Herritik datorren freskotasun artistiko horren isla gisa. Son sonidos nuevos para una memoria antigua, texturas que nos llevan lejos sin movernos del sitio. Beraz, musika bulegoa saria, segidan, Bloin taldearentzat saria jasotzera datoz, Maia Iribarne eta Pascal Irigoyen txalo ere bat aiei. Haientza da saria hau banatzera dator, gizon importante bat, Gazteako zuzendaria Mikel Unamuno. Zorionak, Pascal eta Maia, egon daizuela. Gazteako zuzendariaren eskutik, dagokien saria garaikurra. Zato zeon aurrera. Argazki ateratzeko, hori da. hortxe. Mila esker, piskat, ez gira ohituak olako ekimenetan parte hartzeat. Mila esker handi bat, biziki konten gira hemen hainbat musikarekin bat eman izaiteak. Eta hori, biziki plaza hartzen dugu kontzertu horietan, eta konten gira hori sari hori gaiteaz. Biziki unkituak gira, egiazki musika bulegoak ere baloratzen duelako zuzeneko proposamena, eta Paskalek egin duen bezala biziki jostaleku ejaldoia izan da guretzat zuzeneko kontzertua, eta pentsatzen dut proiektu hau izan dela guretzat aitzakia edegena gure xeleberrikeria guzian egiteko, eta gaur beste bat da guretzat ez dugu batera ohitura olakorik egiteko, baina mila esker jotzetik, eta eskertzen ditugu gure hortan lagundu dituzten lagun guziak, eta kontzertutara urbildu zizten jende bakotxa, eta mila esker. Tira, eta orain prestatu zaitezte, zuek ere noski, haien unibertso ameslaria hemen eta orain biziko dugulako. Beraz, zuekin eta haiekin utziko zaituztegu, zuekin zuzenean, Bloin. Eskapatzen zira ahabegitzen duzu izan zintekena Toizten zitut, enezazula utz, zauri berriz eta egon betiko. Amesten zitut, enezazula utz, zauri nahi bezain bat gehiago.
Otoizten zitut, ezazula utz, arnezazu eraman urrunago. Amesten zitut, ezazula utz, zauri berriz nahi bezain bat. Otoizten zitut, ezazula utz, zauri berriz eta egon betiko. Amesten zitut, ezazula utz, zauri nahi bezain bat da gehiago. Otoizten zitut, ezazula utz, arnezazu eraman urrunago. Amesten zitut, ezazula utz, zauri berriz nahi bezain bat gaua. Zorionak. Eskerrik asko. Hauek izan dira Bloin taldekoak. Behon daizuela sariagatik eta eskerrik asko emakizunagatik. Hariko zineten dagoeneko jabetzen konturatzen gaurko sariak anitzak direla, eraskotakoak. Eta horrek gure musika estenaren aberastasuna erakusten du nolabait. Batzuk oihu bihurtzen dira. Oihu. Beste batzuk aldiz isilune. Eta hurrengo sarituak ondo daki isilune hoietan lan egiten. Bai, hurrengo sarituak bide luzea egina du estena alternatiboan eta azal ezten lan berriarekin bere unibertso propioa sendotu du, giro ameslaria, intentsitate emozionala eta ahots protagonista. Hori da disko honen marka eta hori baloratu da nortasuna eta atmosfera propioa sortzeko gaitasuna. Un trabajo que se atreve a ser distinto, que no grita para ser oído, sino que susurra para quedarse, y eso pues no es nada fácil. Bosgarren garaikurra gaur, Libe García de Cortázarrentzat. Saria ematera dator Sonia Díaz de Corcuera, Gasteizko Udaleko Kultura Zinegotzia. Jaun Andreok, bera da, Libe! Gasteizko Udalaren izenean, Kultura Zinegotzia, Sonia Díaz de Corcuera, sari emale, biokon aurrera argazkira, mesedez. Bueno, eskerrik asko, lan honetan tripetatik atera zaizkidan abestiak daude. Arriskatuak zentzu askotan, baina nire buruarekin guztiz fidelak, orduan eskerrik asko lan hau, disko hau saritzeagatik. Eta ez ditut ahaztu nahi ondoan izan ditudan lagunak. Dani Arrizabalaga, Aitor García de Vicuña, Ander Sevilla eta Jon Basaguren. Zuen denbora, talentua eta bihotza nirekin partekatzeagatik eskerrik asko. Zorionak, Libe. Zorionak, Libe. Esan dugu emozioz beteriko arratsaldea zetorrela. Eta alaxeari da izaten, ez da faltatu, emozionante ere, bai. Alaxeari da izaten. Tira, zarra eta berria, tradizioa eta berrikuntza, bi mundu horien arteko zubiak eraikitzen dituen proiektu bat aurrengoa.
pianoa eta txistua bi lagunen arteko elkarrizketa bihurtuta. Eta ez bakarrik instrumentalki, zaharrak berri lanean ahots berriekin, bestelakoekin ere elkartu dira. Azken proiektu honetan, Odei Barrosorekin, Nogenekin, Idoia Surmendirekin, Mikel Urdangarinekin, behin egun batean pixkan erekin ere bai. Bueno, kanta tradizionalak forma berritan berpiztu dituzte eta epaimaiak nabarmendu du haien kalitate artistikoa, freskotasuna eta generoen arteko fusio dotorea, jazzetik, txistuarekin popera edo herri musikatik esperimentaziora. Así que el sexto premio de la tarde es para un proyecto que respeta nuestras raíces mientras se lanza al futuro. Saria, Jagoba Astiazaran eta Iñar Sastreren arineketan proiektuari. Fran Lasuen Esga Euskadiko Lurralde Kontseiluaren presidenteak emango dio. Aurrera beraz, sarituak. Arineketan lantalde osoaren, proiektu osoaren izenean, haien ordezkari dator, Iñar Sastre, saria jasotzera. Aupa, Iñar! Fran Lasuen. Zorionak. Esgaiko ordezkari, sari emale. Hortxe argazkia. Bueno, pues atxaldeon denoi, eskerrik asko, epaimaia, musika bulegoa. Plazerra, arineketan familiari, hor baditugu musikariak, dantzariak, beti alboan ditugunak. Bueno, diska hontan, esango nukek, pixka kantu zarren ondarea eta ahozako transmisioa bildu degula, hauts berrien edo pixka bat gaur egungo kantanteen bidez, edo haiek helarazi dizkigute bintzat diska hontan. Oso eskertua, aipatu ditu batzuk, Odei Barrosok gaina idatzi zigun moduan, ez? Zarrak ez du zertan hil berria sortzean, ez da? Eta kantuan aritu dira, aipatu bezala bai Odei Barroso, Mikel Urdangarin, Ainara Ortega, Einaut Agirre, zenbeste Ansa Aizpak, Idoia, Olaia Intziarte, Nogenekuak, eta Beñat Gaztelumendi, letra idazketan, uste denak esan ditutela. Bueno, uste jarraian piezatxo bat egingo detela, Amama Xolerekin, Jagobaren amamarekin, bueno, Jagobaren amona, amamak, sekula ark ez zuen toki bat zapaldu, sekula ez zuen mikrofono bat eskutan izan, bueno, elizan bazekiten haren ingurukoek zein ondo abesten zuen. Eta egun batez, sukaldean zela, nunbait, kaset grabagailu batekin edo, grabatu zuten ura, eta gure diskan hor dabil parte hartu zuen, eta hor dabil plazaz plaza. Bueno, bera bezala, transmisioan aritu diren, bueno, denei eskaini nahiko genieke, kantu hau, hori delako pixka bat, herri gure, bueno, gugan edo herri honi izaera eta kultura gaur egun arte ekarri duen ari hori ez, eta bueno, haiei eskainia. Eskerrik asko. Bai, gu aterako gara, Fran, Nerea, ze berez, entzun duzu arineketan, bada pianoa eta txistua ere bai, baina Jagoba izan da aitatxo berriz ere, zorioa, Jagoba, ondo? Etxean eta denak ondo? Eta beraz gaur, entzun duzuen bezala, Jagobaren beraren amamarekin, arituko da, Iñar Sastre Lopetegi, artista ona, txalo ero. Aitak eta jama, beti zure gidari, izan du gerana, orain gurutze honen, oinean ezana, ondo goguan hartu, biaitutzu dana.
zu Ameriketara, joatia hemendik, haunak ala nahi badu, zer egingo denik. Han erdezu izango, aitik eta mik, baina etzera galduko, nora nahira joanik, ez baizatu astutzen, gaur hemen entzunik. Gordezazu buruan, eta bihotzean, aitak zer esan zizun, arutza bitean. Bitarteko harturik, Jesus gurutzian, hainko aita eta ama, batek astutzean, ezin leike ondo izan, denbora luzean. Ez nizuke utziko, joaten egietan, gure erlijio hau ez balitzan bertan. Iritsiko baizera, hain urrutietan, herrita eleizarik, ez dan tokietan, oroi zaite gainkoaz, leku guztietan. Seme izango guan, zure gurasoan, eta uste dituzu zenide gaixua. Jaio zinean tokiko, mendita basoa, euskerazko doitzak, edo errezu bat, erakutziak zuri, amatxo gaixoa. Iritsi da ordua, joan behar dezuna, badakizu aita eta ama, hemen dauzkazuna. Erdezazu lastu, gaur hemen entzuna, izbaterako hau da, eskatzen zaizuna, izan zaitez nunaita, beti euskalduna. Eskerrik asko, Iñar. Pasada bat. Ederra benetan. Duela 17 urte, Iñar, Europan biran ari ginela, kontuz? Duela 17 urte. Esan izun, jode Iñar, ze ondo jotzen duzun pianoa, krak bat zara, eta erantzun zidan. Bai, bueno, gero garbantzuak gogor xamarrak ateratzen zaizit. Bai, bueno, krak bada ikusi duzu, etxalo ere bat, Iñar sastre. Harineketan. Ez aztu gara ikurra, hortxe daukazu pianoren alboan. Saria, ez aztu, saria. Iñar, saria. Bueno, y ahora llegamos a uno de los momentos quizás más emotivos de la noche, aunque después de escuchar a Iñar
está claro que están siendo varios. El premio de honor MB. Sari hau, musika bulegoaren zuzendaritza batzordeak ematen du, eta mai guk ere eman genezake. Baina asko hobeto bulegoaren beraren lehendakariak aurkezten bali madu. Mai Arana, txalo ero bat! Musika bulegoko lehendagaria. Etxean bertan Gasteizen, txalo ero bat. Mai Arana. Beno, gabon guztioi, eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik, eta musika bulegoa sariak elkarrekin ospatzera etortzeagatik. Euskal Herriko musika bulegoa 2015an sortu zen, musika sektoreari ikusgarritasuna emateko, eta komunitate sendo eta aktibo bat sortzeko helburuarekin. Gure xedea argia da, gure sektoreari babesa ematea, haien lana balioan jartzea, eta euskal musika bizirik eta indartsu mantentzea. Bai etxean, baita kanpoan ere. Gaur egun, 100 profesional biltzen ditugu. Musikariak, konpositoreak, ekoizleak, teknikariak, komunikatzaileak, programatzaileak, kate oso baten parte direnak. Eta urte osoan zehar, elkarrekin lan egiten dugu, gure eszenari egonkortasuna, prestigioa eta etorkizuna emateko. Musika bulegoa sariak ez dira lehiaketa bat. Ez dago kategoriarik, ez da puntuaziorik ere. Sortzaileen lana aitortzeko tresna bezala ulertzen ditugu. Aniztasuna, askatasuna eta kalitatea dira gure baloreak. Eta sari hauek, hain zuzen ere, horien islada dira. Guztien artean, bada bat bereziki garrantzitsua guretzat, ohorezko saria. Sari hau ez zaio lan zehatz bati ematen, baizik eta ibilbide oso bati. Gure musika ulertzeko modua eraldatu duten pertsonei, gure erreferentei, gure aintzindariei. Aurten, sari hau emateko erabakia erraza izan da, eta oso hunkigarria ere bai. Saria jasoko duen artista oso ezaguna da gure artean. Bere ahotsak, bere doinuek eta bere letraz jositako paisaiek belaunaldi osoak markatu dituzte. Abeslari honek, 60 urte baino gehiago eman ditu oholtzan, eta aurten agur esan die agertokiei. Baina ez musikari, ez mezuari, eta ez da herriari ere. Ez Dok 13 taldeko kide izan zen, eta ordutik euskal musika modernoaren zutabe bihurtu da. Bere musikak askatasunaren oihartzunak dakartza, herri baten ahotsa. Haren disko bakoitza poema bat da, hausnarketa bat, eta gure nortasunaren zati bat. Bere ibilbidea ezinbestekoa da euskal kulturaren historia ulertzeko. Hau guztiagatik, Euskal Herriko musiko bulegoaren izenean, gure ohorezko saria ematen diogu gaur Benito Lertxunderi. Eskerrik asko, Benito. Gure ahotsa zabaldu eta gure musika aberastu duzulako. Zure lana gure memoria kolektibaren parte da eta beti izango da. Hortxe, esan dugu Gratxina Lertxundi, Benitoren alaba, ordezkari, Benitori dagokion ohorezko sari hau jasotzera. Bueno, mila esker, musika bulegoari. Duela urte bete pasatxo edo izango da eszenatokiak usteko erabaki hartu zuenetik, eta isilune baten beharrean edo ikusi du bere burua, eta hori da, gaur bera hemen ez egotearen arrazoia, baina, unkituta jasotzen dugu, sari hau, beraz, eskerrik asko. Patxina, eskerrik asko, Olatz, zuri ere, eta hemendik zorionak Benitori, zegia da. Zoriona protagonistari. Gure bizitzerako soinu banda, egin du Benito. Sí, con este reconocimiento celebramos no solo una trayectoria, sino un legado que seguirá seguro inspirando a futuras generaciones. Eta orain beste sari berezi baten txanda Irene, Etxepare musika saria, ze lehen ere aipatu dugu ze importantea den lankidetzan aritzea, eta egia da Etxepare Euskal Institutua ere hasiera-hasieratik izan dela musika bulegoaren bide lagun.
Bai, sari hau urtero ematen du Etxepare Euskal Institutuak, Euskal Musika gure mugetatik kanpo zabaltzen laguntzen duten sortzaileak saritzeko. Aurtengoan, hautaketa batzordea sariaren azken 3 urteetako irabazleekin osatu da, Trio Zukan, Oreka Teixa eta Euskal Barrok Ensamble izan dira erabaki hartzeko ardura izan dutenak oraingoan, Etxepare Euskal Institutuarekin batera noski. Aurtengo sarian hori eman erabakita dago. Aho batez erabakita. Eta nik lehendabizi, aipatuko izkizuet, erabaki hori hartzeko arrazoiak zeintzuk izan diren. Azken 3 urteetan, nazioartean, emandako kontzertu kopuru aipagarria, aipagarria izan da, kopurua. Euskara eta euskal kultura, espazio, lurralde eta publiko anitzetara eramateko egin duen lana, lana egin du. Beste hizkuntza batzuekin, elkarrizketan arituta, ohikoak ez ziren esparruetara ere, euskara eramatea, eta eraman egin du. Eta azkenik bere talentua eta sorkuntza propioa baliatuz, euskal kultura eta hizkuntzaren nazioarteko edapenean trakzio indartsu izatea, ze indarra ere badauka. Etxepare saria aurten Izarorentzat da. Sari hau emateko gurekin da Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria, Irene Larraza, aurrera beraz. Izaro eta Irene. Bera, Izaro! Zorionak, Izaro. Zorionak. Irene Larraza Etxepare Euskal Institututik, besarkada, garaikurra, emozioak dena batera. Argazkia ere bai. Eskak. Hori da. Bueno, eskerrik asko benetan danoi. Uste hemen gauzen danok ulertzen dugula zelako berezia dan musika talde baten barruen egoti, batzutan zaila egiten jata asaltzie musika talde baten barruen edo dinamika hortan ez dauen norbaiti zer dan hemen barruen egoti, ze harreman mota sortzen dien, ze dinamika mota, eta benetan nietzako unkigarria da sari hau, ze azkenengo urtietan asko gabiz etxetik kanpo bueltaka, ordu asko famili berri batzukin, dauzela hemen batzuk gaur garazi txikita, Sergio Txaloa da berei, bebai zea berena bazartu da. Eta niretzako amets izugarria handi bada, oin bizitzen gabizen hau, eta bai uste dut askotan ametsak hiltzen direla baliabide faltagatik, eta ni benetan super eskertuten hau, etxean eta etxetik kanpo ere egiten laguntzeagatik, ezingo genuke egin Etxepare Institutua gabe, eta benetan alik eta lorategi ederrenak ekarriko dotzu edaz beti, eskerrik asko. Izaro. Eskerrik asko, Irene. Zeinen forma anitzak eta zeinen ugariak dituen ez da gure musikaren estenak. Eta hurrengo sariduna ere, hurrengo irabazlea ere, transformazioaren argibide garbia da. Folketik elektronikara, holtza intimoenetatik klub giroetara. Bai, artista honek azken urteotan egin duen bilakaera ausarta da, eta emaitza HHH diskoarekin, ezin hobea, bakarrik sortua, bakarrik defendatua eta guztiz berea. Horregatik epaimaiaren arabera proiektuak esperimentazioa egungo gaiak eta sustraietatik datorren ahotsa uztartzen ditu, eta hori guztia gainera gaur egungo soinuen abanguardian. Un trabajo que no se rinde a lo fácil, pero que conecta, que no quiere sonar a nadie más, sino a sí misma. Horregatik gaur musika bulegoaren 9. saria, ez dakit non dagoen, baina hemen dago, Eneritz Furiak zuretzat! Hemen dago, hemen ikusten. Saria ematera dator, Amaia Izpizua, musika bulegoko zuzendaritza batzordeko kidea. Jaun Andreok, Eneritz Furiak! Zorionak, Eneritz. Zorionak. Hortxe saria. Argazkia ingo? Argazkia. Eskak? Hortxe elkarrekin. Albunerako. Kaixo Gabon, hemendik pasa dira dagoeneko ahots batzuk, aurpegi batzuk sobera ongi ezagutzen dituzuenak, eta ze presioa orain ni oso lasai nengoen lehen.
Tira, eskerrik asko, uste dut guztiok ados gaudela musika ez dira sariak eta lehiaketak eta bar, baina, bueno, itxuraz edo esaten dutenez lan sobera konbentzionalak ez diren horiek defendatu behar ditugunontzat, eskertzen da edo zein bultzada, hortaz mila esker. Esan duzue oso nirea dela disko hori, baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik beste hainbat jende atzean, eta bereziki gaur nirekin hemen dira Irazi, nahasketetan aritua, baina baita ere kantu batzuetan parte hartu duena, Fermin Gu edo Fermin Lorente Fanguai Rekordsekoa bakudeak eta edo management lanetan, eta diskoan ere parte hartu duten beste pertsona batzuk, barkatu orain, batean xuri gehatu naiz, atzetik aurrera hasiko naiz, azaleko irudian Aidan Hermans, kolaborazioetan Ferrapoa eta Idoia H, eta ekoizpen gaigarrietan, eta egia esan horrondoan egon den beste pertsona bat, Uriol barkatu, Flores Arisa, aztu norbait, espero dut ezetz, egon da jende gehiago noski, eta egia esan eskaini nahi diot norbait hipotetiko bati sari hau, eta hori da Euskal Herriko emakume ekoizleei, iruditzen zait, azken urtetan lehen lerrora, ez dakit, gerturatu garela hainbat eta hainbat ahots emakumezkoak, eta haietako asko dira sekulako konpositore eta interprete eta zerak, baina atzeko lerroan iruditzen zait, bereziki oraindik gizonen izen abizenak ikusten ditugula kredituetan, eta gure unibertso sonoroa haien izen abizenek janzten dutela, haien lana gutxi etxi gabe, eskerrik asko haiei ere, baina eskina nahi nieke haien musika ekoizten ari diren horiei edo besteen ekoizteko ausardia duten horiei, sari hau izan orain edo etorkizunean. Mila esker. Orain betaurrekoak kenduko ditut pixka bat mentalizatzeko beste zerbait egin behar dudala. Mila esker. Ze nola, betaurrekoekin ezin da jo edo ez da komeni, bale. Orain betaurrekoak kenduta transformatuko gara, eta bere musikarekin konektatzeko onena, horixe izango da, bera zuzenean entzutea. Eneri Zuriak.
esker. Kontutan izan da gaur egun musika egiteak zelako zaitasunak eskatzen dituen. Kablea sartu behar da, kablea atera, jarri hau hemen, bere lekuan, berriz ere betaurrekoak. Eta garaikurra, Eneritz Furiak, zorionak Eneritz. Eskerrik asko. Tira, orain arte banatutako sari guztiak epaimai profesional batek erabaki ditu, baina badago sari bat, zait oso berezia dena esango dugu, ez da publikoaren saria, el premio del público, y lo que lo hace especial es que lo habéis decidido entre vosotras y vosotros. Casi 1000 personas habéis participado en la votación de esta edición. Baize musika bulegoak jarritako plataforma digitalaren bitartez, horri izan dugu denok aukera, hautagai guztiak ezagutzeko, entzuteko, eta gero norberak bere iritzia emateko. Iritzia eman da, erabaki hartuta, y la propuesta más votada ha sido la de un cuarteto joven, libre, con un pie en la música clásica y otro en la creación contemporánea, dirigido por José Txogoia. Beraz, publikoaren saria, Zabaldika laukotearentzat da. Entrega el premio Ana del Val, directora de Cultura de la Diputación Foral de Álava. ¡Chalo, chalo, chalo! Esan dugun bezala, Zabaldika laukotearentzat publikoak erabakitako saria. Argazki bat elkarrekin. Nahi baduzu. Ez da. Boni azkenekoa omen naiz ez? Eta sari gehiagorikan. Bada, bueno. Ez nadin azkenekoa izan beraz. Bueno, herri saria, herri jakintzua. Ez baitakinik, Bueno, Zabaldika laukotea zer den, lau musikari gara, nik izena dut Jose Txogoia Aribe, eta gero saxo jolea, eta baita musika konposatuekin duena, laukotearen zuzendaria, nolabait ere, eta gero badera bertze hiru kantari, Pello Ruiz Huizi, tenor, Pedro Latasa, tenor, eta baritonoa Julian Irulegi. A ver, ezagit, kontent naiz, ezagit, el Cuarteto Zabaldika, obviamente somos 4, yo me llamo José Txogoia Aribe, ya creo que ya lo he dicho, estoy redundando, soy saxofonista, compongo también, entre otras cosas, y mis 3 chicos que me acompañan en esta aventura son Pello Ruiz Huizi, Pedro Latasa y Julián Irulegui. Cuarteto Zabaldika. Zabaldika es un pueblo, como decimos en Pamplona, es un pueblico que está muy cerca de Pamplona, en el itinerario del Camino de Santiago, y hay una iglesia que tiene algo, para mí siempre algo especial, algo mágico. Tiene una campana, la iglesia, de casi de más de 600 años, y es un sitio que realmente te sobrecoge. Y a partir de ahí pues vino un poco mi... Hortik aurrera nolabait ere toki horretan izan da, nolabait ere bururatu egin zitzaidan musika beresia edo toki honi legokiokeen hori musika egitea. Eta hori da mila esker honitz, sari hau eman diguzuen guzioi, biba zuek, beraz, y pues un placer y gracias a Música Bulegoa, al público, y a la diosa Fortuna, que siempre anda por ahí. Ana, eskerrik asko zuri ere, mila esker. Ondo. Suerte pixka bat izatea ere beti dago, ondo. Kalterik ez du egiten, normalean. Beti alde, bai. Bueno, eta iritsi da azken saria banatzeko momentua, baina lasai, oraindik badugu zer ospatu. 11 sariren bidez, gure eszenaren aniztasuna, ausardia eta kalitatea ikusi dugu, ikusi eta entzun, arratsaldean zehar. Eta amaitzeko artista handi bat, artista erraldoi bat. Lehen pasilloan egin dugu topo eta galdetu digu, zuek zarete aurkezleak eta baita esan digu, txintxo portatu mesedez. Eta gu txintxoa gara, txintxo portatzera etorri gara, baina hori esan dakoan, etorri zaizkit burura hainbeste bihurrikeri, eta txintxoa izango naiz.
bere izenez sinautako lehendabiziko lana aurkeztu du. Dakigunez, hasiera bat, disko xumea, sinplea, itxuraz, baina gero zabalduta entzundakoan da sakona, poetikoa, eta ederra, haur txiki batentzat batetik hogeira zenbatzen ikastea ez baita gauza makala, konposizio sinpletatik emoziorik komplexuenak piztea lortu. El jurado ha destacado la belleza de sus letras, la sencillez cuidada de las melodías y la producción impecable. Un disco íntimo, valiente y muy suyo. Azken saria Gorka Urbizurentzat. Txalo ere. Datorrela saria ematera Ainara Lasa Berriako marketing arduraduna. Ainara Lasa Berriatik eta Gorka Urbizu. Zorionak. Gorka. Hori da. Txintxoak izan gara azkenean. Bueno, eskerrik asko, ilusio handiz jasotzen dut musika bulegaren sari hau. Bakarkako lanaz zaitzen gara beti, baina bakarrik ezin da, eta bueno, lehenik eta behin, Jordi Matas da Joan Pons, ekoizlei dedikatuko diet hau, aipatu nahi ditut ere nirekin dabiltza musikariak, Amaia Miranda, Mariana Mot, Carlos Arantzegi, Nando Neira, eta orain Felix Buff batu zaigu. Zuzenekoetan gurekin aritzen den lantalde marabilloso horrentzako, kriu hori beti gure alboan dagoelako, eta Panda Artist Management, urtetan eta urtetan milaka kilometro ditugu munduan barna, eta orain Black Izarreko bidelagun berriak zuentzako ere badau. Eskerrik asko. Eta, esan dugu ez, lehendabiziko bakarkako lana, niretzako solan berezia, oso une berezi batean sortutako zerbait, baita ere inflexio puntuan, ere bilbidean, ala ikusten dut eta pentsatzen dut urteak pasala ere, ez daki, sensazio hori indartuko dela nolabait, saiatu nahi zizilune luze baten ondoren, ez daki, beste lenguaia bat eskaintzen, beste musikaren, beste ikuskera bat, beste idazkera bat, eta, ez dakit, nik beti esaten dut ogibiderik ederrena daukagula, privilegio handia dela hori, eta horrexegatik, sari hau nire entzulentzako da, eskerrik asko. Txalo bat ebrentzako. Hemen beti urduri, ez da? Sariak eta... Epatu behar du gauza bat, sari honek badu gauza bat ona eta diru pixko bat ematen dutela. Eta gauza praktikoa da hori ez, guk ere gure gastuak baduzkagulako. Badut etxean olako beste bat, bere garaian Berritxarrekin irabazi genuena, eta orduko hartan, irabazitako diruarekin, afaritxo baten genuen, eta gero gainontzekoarekin Durangoko azokan stand bat erosi genuen, talde hasi berriek eskaparate bat izan zezaten han Durangon bere diskoak eukitzeko, eta musika zuzenean ekin hitzen genuen, eta alako urte hartako standak guk ordaindu genuen ez da. Eta urten afaria ingo dugu, baina ez dugu berriz errepikatuko, zoritxarrez. Eta dirutxo hau erabiliko dugu gure hurrengo proiekturako. Hori inbertituko dugu, izan ere, nire hurrengo kantuak oso toki berezi batean grabatu nahi ditut, eta ez da bereziki merkea, eta hemen doa esklusiba bat, eta da gure hurrengo kantuak Londresko Abbey Road estudioan grabatuko ditugula, eta hortxe gaztatuko ditugu hemen gozosak. Eskerrik asko. Arratsaldea emozioekin eta esklusibekin ere badator, eskerrik asko, Gorka. Zorionak, sari banaketari bukaera bat, emate aldera, bromazuk hasi duzuni jarraitu egingo dut. Segi. Gorka Urbizu, zuzenean entzungo dugu, eta goratuko dizugu saria. Ze kantatuko duzu, Gorka? Pentsatu duzu, ja? Bale. Azkenean? Azken momentuko aldaketa. Etxe bat, oma! Bale, hilo barena eta arraio hori. Txalo ere bat, Gorka Urbizu, azken orduko aldaketa! Egia esan hori izan zieten jotzeko esan nuen baietz eta gero erdi aztu eta
eguna iritsi da, eta esan, hostia, ez dakiz zer jo, eta horreitu naiz, puakin, pua gabe, hasiera baten beste kantu bat jo behar nuen, baina, bueno, barkatu jabolo txalo bat, bueno, hemen Dimiaseko lantaldeari baita ere. Oain afinatu in behar. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkit egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit, eguneko lehen irria daloit. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztain ondoa kimatzen jarri aurretik. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugarrau guztiz inoiz itzalez dadin. Bina plater jartzeko esan ditamak, egon gelan bazkalduko dugula. Txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen behar bada. Hogei arte zenbatzen ikasi du ilobak, zenbat urte dugun galdetu digu gaur. Zenbat urte da hori osaba zenbat. Ta egaldiak hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu gabe. Eskerrik asko. Saria. Eta ondo pasa afarian, Gorka? Pasa. Eskerrik asko. Bueno, eta honela, esango dugu ja amaitzera doala. Musika bulegoa sariak 2025, baina ez pentsa oraindik ere dena erabat bukatu denik. Ze gero gainera egongo da jateko pixka bat, eta gero musika gehiago ere izango da, eta hurrengo urterako ere utzi beharko ditugu sari batzuk banatzeko. Baina, bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko bihotzez, hemen izan zareten guztiei, sarituei, musikariei, sari emaiei ere noski, publikoari, streaming bidez hortxe egon zareten guztioi.
Gracias también a todas las instituciones y entidades que han hecho esto posible, y cito textualmente: Laboral Kutxa, Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz, Eusko Jaurlaritza, Etxepare Euskal Institutua, Diputaciones Forales de Araba, Guipúzcoa y Vizcaya, Sympathy for the Lawyer, Fundación SGAE, a esta casa, Jimillas, y a nuestras amigas, medios colaboradores, EITB, Berria y Grupo Noticias. Eta noski musika bulegoa osatzen duzuen guztiei, zuei ere eskerrik asko lan nekaezina egiten duzue urte osoan, eta gau honetan bere fruituak eman ditu argi dago. Bale, eta orain klasiko bat. Urteroko ohitura honak mantentzeko daudenez, orain ohiko argazki aterako dugu, beraz saria jaso duzuen guztiok, eta saria eman duzuen guztiok, zatozte denok. Poliki imaginatzen dut, presak agabe, baina holtza gainera, sari emaleak, saria jaso duzuen, denak familia argazkia ateratzeko. Musika bulegoko lehendakaria Maili, zuere bai, sailburua, Ibone Bengoetxea, zuere bai. Denak gora, hemendik pasa zaretenok, berriro gora mesedez. Eta bakarren batek ilusio berezirik baleuka hemendik pasa ez, eta hala ere argazkian ateratzeko, denak izango zarete gonbidatuak, Igo nahi duzue? Fotora? Ez, bale, ez ba. Bueno, eta argazkiaren ondoren zer dator, Julen? Gero luntxa izango da, gure importantea, zatoz, izaro. Zu badakizu gaur luntxerako ze prestatu duten? Nik ere ez dakit, baina dauka denak oso itxura goxoa, eta jatekoa bezala, edatekoa ere izango da, beraz, ez zaitezela oso urruti joan, gero goiko solairuan luntxare izango dugulako. Bueno, eta denak kokatzen zoazten bitartean, bakoitza bere leko hartzen duen bitartean, gogoratu, 10etan puntuan, a las 10 punto, concierto de Izaki Gardenak. Ez galdu, borobila izango baita. Jimila zen hemen, 10etan, Izaki Gardenak. Esan dugu, Izaki Gardenak, 10etan. Luntxa orain, jan edan, elkarri emango izkiogu besarkada guztiak, eta ingo dugu topa, musikaren alde, bulegoaren alde, denon alde, zuen batik, zuen zako eta hori guztia. Bai, a ber, zer dio hemen protokoloak. Seki bai, aurrera gurbildu hori bai, aurrera. Hasiko gara gu makurtzen izaro, eta hala, besteak ere makurtuko dira. Beti ere argazkilariaren esanetara. Dena zutik. Vale. Hemen jarri men, bera alboan, zero. Somos muchos. Hori, erratxi. Non dago Maiarana lehendakaria? Maiarana? Igual urrengo urtean egin behar da kursalen edo, tokiagatik, espazioagatik. Edo nonbait plazan edo. Ondino aurrerago. Beldurri gabe, aurrera. Makurtu gabe, seguro. Begira, hau da, ensaiatu ezintzen gauza bakarra. Hau da, ensaio, lasai, fotorak. Ingo naiz, partatu hemendik. Venga, zai. Nik ere zauka txikia. Bejonde izala. Argazki polita atera dugu, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko denoi, bihotz-bihotzez eta datorren urtera arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi, orain denok afaltzera eta Gorka Urbizuk ordainduko du kontua. Mila esker musika bulegoa, urrengo artera arte. Aio. Txalo, bai. Bukatzeko, ja. Eskerrik asko.